Limoia horia da. Tomatea gorria, ostoak berdeskak eta abar. Kasu hauetan guztietan koloreak azalekoak dira. Aldiz, isurkiek kolorea volumenaren arabera erakusten dute Esaterako, ar dezagun teontzi bat betea eta bete dezagun kikara. jarraian kolaratxoaz te apur bat hartuko dugu Teontziko, kikarako eta kolarako teak arretaz zaztertzen baditugu, iruetan te bera izan arren, Toki bakoitzeko teak tonu bat erakusten duela ohartuko gara. Goiarekoa argia ikusten da. Kikarakoa iluna eta oso iluna teontzikoa. Ikus efektu hau ontzietan dauden izurkietan antzematen da hiru dimentsiotan ikusten ditugulako. Efektuari volumen dun kolorea esaten zaio. Dena dela, isurki guztiek ez dute efektu bera eragiten. Esneak esaterako, ontzian, edalontzian naiz zuritasun bera erakusten du. Etxean erabiltzen ditugun margoek ere, antzeko portaera izaten dute. Beraz, esan daiteke, isurki gardenak direla, kolorea volumenaren arabera erakusten dutenak. Akuarelen koloreak volumenaren araberakoak dira. Horregatik, akuarelaz zenbat eta geruza gehiago margotu, orduan eta ilunago, astunago eta intentsuago agertzen da kolorea. Aldiz, margo normalek, etxean erabili ditugunek, guatxe, akriliko eta arkatzek besteak beste, azaleko kolorea egiten dute. Inork galdetuko baligu nola egiten diren koloren mailaketak, ziur aski esango genioke, kolore nagusiari bigarren kolorearen kantitate jakin bat modu progresiboan nahastea baino ez duela egin behar. Baina gero emaitza ez da izaten buruan garatu duguna. Ez akuarelekin, ez da pigmentuekin ere. Weber Fesnerrek ekarri zuen soluzioa ikus ditzagun nahazketak ordenagailuan. Marrazketa programa batez eta kolore zehatzak lortzea ahalbidetuko digun betelanetarako lanabezaz baliatuko gara. Kolore bateko hainbat geruza oso argiak eta gardenak bata bestearen gainean jarriko ditugu progresio aritmetikoan. Hau da, banan-banan. Orain lehen bezala, kolore bateko geruzak bata bestearen gainean jarriko ditugu, baina kasu honetan, progresio geometrikoan, hau da, azpikoa alako bi gain jarriz. Prestatu dugun mailaketari arretaz behatuz gero, mailaketa aritmetikoan ertzak mailaz maila lehunduz doazela ikus dezakegu. Mailaketa geometrikoan ordea ertzak zehaztasun osoz ikus ditzakegu. Mailaketan gune batera iritsita nahasketekin jarraitzea alferrikako lana dela ikus daiteke. Azkenean ematen duen kolorea asea delako eta horren ondorioz gardentasuna galdu duelako. Ikusi duguna kontuan hartuta zera erabaki dezakegu? Magiaketan jarraian doa zen tonuen artean alde berdinak izateko behar beharrezkoa da nahasketak progresio geometrikoan egitea. Hau da Weber-Fechnerren legeak dioena.